Xingola urdina. Borroketako bandoak koloreka adierazten dira, nola politikan edo gudan, ala beste arlo askotan ere. Munduan mundu denetik, kolore bati lotzeak bestearen aurkari bilakatzea dakar, norgehiagoka guztietan. Eta baieztapen hori erlatibizatu nahi duenak galde biezaie futbolzale porrokatuei. Ez otedan hilala bizikoa koloreak defendatzea zelairatzerakoan. Galde biezaie zein neurritaraino den zein nahi jendarte zinez bitarra plurala dela esaten denean ere. Koloreek ideologiak korpuzten dituzte, eta era berean haietako bakoitzaren garroak onerako eta txarrerako mugatu. Hala, ematen du bizpahiru errotulagailu lodi aski liratekeela garaian garaiko eta tokian tokiko panorama zirriborratzeko eta azkar batean fotomatoi gixako erretratu bat ateratzeko. Orainez aspaldi, Bidasoaren alde batean, errepublikarekin batet zetozenak ziren xuri, eta haren aldekoak berriz, gorri. Eta kurioski, Bidasoaren beste aldean ere, alaxe bereizten zituzten karlistadetako bi bandoak ere. Gorriz eta zuriz, buruan zeramaten txapelak salatzen zuenez. Reketeak izaten ziren txapel gorri, komunistak berriz, txapeli gabeko gorri. Anarkistek kolore beltza hartu zuten, eta Frankori adorea ziotenek urdinez definitzen zuten euren burua. 1936ko gerraren testuinguruan eta ondorengo diktaduran. Esan gabe doa euskaraz kolore gutxik dutela izen propioa jatorriz, baina badiren apur horiek aparteko esanaia eta tentsioa agintzen dutela konbinaketan. Ez dira alferrik bereizten pertsona zuriak, umore beltza edota miseria gorriak, konparazio baterako. Baina harira. 1983an, indarkeriak eta errepresioak elkarren ardatzean osatzen zuten zirimolak amaigabea zirudien Euskal Herrian. Eta erakundea, inoiz baino gogorrago ari zen egurrean, baita inoiz baino indiskriminatuago ere. Esan liteke ordura arteko marra gorri batzuei ezikusia egin eta bere estrategia berritu zuela. Atzera begiratu gabe, sufrimendua sozializatzeko bideari jarraituko ziola aurrerantzean. Beste horrenbeste egin zuten estatu indarrek ere. Muturrera jo izanaren adibide da hain zuzen, sasoi hartan korpuzten hasitako leloura. Zeinaren arabera, Espainiako instituzioek begionez ikusitakoa ez beste guztia, eta zen, eta besterik ez, haien begietara. Zirimola horren eragina neurtzeko Richter eskalarek izan balitz, urte haietako astinduen emaitzak aixe helduko ziratekeen topera. Dena zegoen epizentroan, eta dena bihurtzen zen uin edakor. Ekintzaileak eta ekintzaile etzirenak, jomugan zeudenak eta jomuga izateko inongo arrazoirik etzutenak, eta haiek ez ezik, haietako edozeinen senideak eta adiskideak, eta enpresak, eta elkarteak eta eskolak, eta etxeak. Koloreek bandoak definitzen dituztela esana da lehentxeago, eta halaxe gertatu zen honetan ere. Hain zuzen, urdin jakin batek aglutinatu, homogeneizatu, definitu eta mugatu zituela arrakala beltzaren alde batean zeuden ezaugarri eta tonalitate guztiak. Urdin hark, lakio itxurako xingola batean hartzen zuen lur, eta jendeak agerian eramaten zuen. Gehienetan, buru horratz baten bidez paparrera josita. Aldez edo moldez, ajurianeko itunaren simplifikazio grafiko eta pertsonalizatu bat zela esan liteke. Hark alderdi politikoak inplikatzen zituen etaren aurka, eta honek berriz norbanakoak. Xingola urdinak 1983ko uztailean izan zuen abia puntua. Etako komando batek Julio Iglesias Zamora enpresaria baitu zuenean.
Gesto por la Pazek edo bakearen aldeko koordinakundeak ikur bat sor zezan eskatu zion Agustin Ibarrola eskultoreari, eta hark isipu zabal bat hartu eta goitik beherako 2 marra urdin egin zituen oihal hori baten gainean. Irudi hura manifestazio batean erakutsi zuten estreinakoz. Artistaren lanak berehala gainditu zituen jatorrizko mugak, bai formaz, bai eta helburuz ere. Literalki, dimentsio berri bat hartu zuen. Batetik, oihaleko planotik jauzi egin eta nornaik eramateko moduko objektu bilakatu zelako. Eta bestetik, baitu baten askapena eskatu baina gehiago, posizio tinko eta fermu bat erakusten zuelako etaren jardunaren aurka. Ikur banderizoak talka handia eragin zuen lehen kolpean. Etari hortzak erakustea zarago, Espainiako estatuak ezarritakoa onartzea, independentziarako bideari uko egitea, eta jarrera espainolista karrikaratzen zituelako, beste bandoaren ustez. Entzun duzun hau, Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Xingola urdinarekin erabili zen lehen pankarta Bilbon dago Euskadiko artxibo orokorrean gordeta. Atal honen gidoia Garbine Ubedarena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.